Kaixo, osasun krisi larri baten aurrean gaude eta horrek salbuespenezko neurriak hartzera garamatza. Herriko hainbat pertsonek izan ditzaketen zailtasunak eskatzen gaitu. Eta horregatik, arrigorriagatik zainketen sare solidario bat jarri dugu martxan. Herriko hainbat kolektibo eta gizarte eragileekin koordinatuta. Aipatzekoa da, ekimen hau herriko hainbat gazte taldeek abiatzen dutela, eta voluntario bezala izena emateko aukera jarri genuenetik erantzuna ikaragarria izaten ari dela. Helburua, botikak edo oinarrizko produktuak eskuratzeko laguntza behar duten pertsonentzako zerbitzua eskaintzea da, edo senitartekoak edo haurrak zaintzeko laguntza. Udalak 944020206 telefonoa jarri du gizarte zerbitzuena, bai zerbitzua behar duten pertsonentzat, bai voluntarioentzat, eta zainduarrigorriaga@gmail.com helbide elektronikoa. Era berean, gizarte zerbitzuek egin beharreko lanaren jarraipena eta koordinazioa egingo dute. Azkenik, osasun esparrutik egiten ari diren gomendioi jarraitzeko eskatzen dizuegu eta eskertu nahi genizueke zuen ardura eta jokaera. Eskerrik asko.